Egunon eta ongi etorriak gaurko prentsaurreko honetara, Euskal Jaiak 2023. Eta batez ere, eskerrak emon nahi dizkiet hemen nire ondoan daudenei, hain ondo lagunduta, hain ondo inguratuta, benetan eskerrik asko gure ondoan egotearren eta zeuek bebai azkenean Euskal Jaiak hauek antolatu arren gurekin. Bakarrik esatea, beste urte baten, hemen gaudela, ate joka dabiz gure Euskal Jaiak, konkretuki, partido batzuk hasi dira, esan ginke, hasi da programa martxan, pasaren asteburuen, eta beti placer bada, esan dudan bezala, Durangoko elkarteekin programa hau osatzea. Haie diez protagonistak, haiek dira parte hartuko dutenak, eta beti bezala ez bakarrik kultura, bai kirola, eta gure Eskurdiko frontoi berriztuta, aurten eukiko dugu bai eskupilota, bai zestako partiduak, eta beldur barik, euria egiten badaube egingo ditugulako. Orduan ni bakarrik, esan doana, eskerrak eta zorionak, programa hau zeuek osatzeagatik, eta Durangoko langilei, bebai egin duten esfuerzoa, holako programa aberatza ateratzeko. Eta oin, hitza emotea, ez dakit Julia, nahi dozu zeu zer komentau, zuri area da, disfrutatuko dugula asko, ez dela lehen hasi zen izaten aste bat, oin Euskal Jaiak hilabete bat baino gehiago irauten dau, eta ni uste dut hori dela, ejemplo bat gure apostua Euskal kulturaren alde. Es que, Julián... Simplemente, hoy es la presentación de la Euskal Jaya 2023. Lo importante de la Euskal Jaya es cómo se elabora, ¿no? Todas las elkartes culturales, deportivas, sociales de Durango se implican en conformar esta gran programación y eso, gracias también al trabajo de los técnicos y las técnicas municipales del Ayuntamiento de Durango, hacen que sea una Euskal Jaya maravillosa, en el que invite a participar, en el que la ciudadanía pueda conocer y vivir intensamente este tipo de actos, y todo es a ese tejido que se va construyendo, que hemos ido labrando año tras año, y cada vez más elkartes, asociaciones y personas quieren participar en su pueblo, quieren poner su granito de arena, y al final es un beneficio para todas y para todas. Benetan, eskerrik asko denori. Egunon guztiei, eta gu Euskara Jaiaren aldetik bebai eskerrak eman naiz dizkizugu zeuei, elkartiei, zeuek zaretela programa hau jasotzen dituzuenak eta ekintzak antolatzen eta plazaratzen dituzuenak. Eskerrik asko kultura sailaren bebai izenean. Aurten aurkeztera gatoz 26. Euskal Jaien edizioa, eta oso pozik gaude, ze ikusten dugu hainbat ekintza mantentzen direla, beste batzuk erreforzatzen direla, eta baita ekintza berriak ere antolatzen direla. Aurtengo programa ekainaren 2-tik 11 arte izango da, aste batean 22 ekintza, 20 eragile, elkarte edo ikastetxe antolaketetan. Eta aurten programan ikusiko duzuenez, hurrengo ekintzak plazaratuko dira. Kirol emankizunak eta ekintzei dagokienez, eskupilota indartzen da, Peter Memorialatik aparte emakumeak eskuz binaka, promesak eskuz binaka, emakumeak palan binaka, kadeteak eskuz binaka, aurten pilota eguna ere izango dugu, ekainaren 11. Non Durangoko pilota eskolako partaideen eta gurasoen eskupilota eta partiduak izango ditugu, baita emakumeak eta promesak, Durango pelota sale klubaren eskutik. Eta zesta puntari dagokiona, hainbat komentatu den moduan, aurten 9. edizioa antolatzen ari da, eta finalak azken larunbatean ekainaren 10. izango dira. Eta Bira Mendizale elkartearen eskutik mendian hirian hil dokumentala ikusteko aukera izango dugu, Sugasa Zineman ekainaren 8. ostegunean. Dantzazaioak direla eta aurten oso pozik gaude, 3 dantza taldeak Durangotik harrituko dira aurten, eta kalejira handi bat izango dugu Durangon ekainaren 11. 11 kaletatik.
Tronperri, Txoritxu Alai eta Kriskitin dantza taldeekin batera, Geizali Durangaldeko txistulariak, baita Bartolome Artzilla musika eskolako txistulariak ere arituko dira. Eta beste alde batetik, beste ekintza batzuei dagokienez, dakizuenez Ziloberri txistu elkarteak hainbat urtetan antolatuta, aurten ere Durango hiria txistu kontzertua berriro antolatuko du Durangon, San Agustin Kulturgunean. Bigarren larunbatean, ekainaren 10ean. Eta kultura saiatik bebai aprobetxatu nahi du prentzaurreko honetan ere, Ziloberri txistu elkartea egiten ari den lana, txistuaren saioak antolatzen hemen eta kanpora ere eramaten, hainbat saio eta ekintza desberdinak, bere espazio emateko txistuari, eta hemendik Durangotik, eta hau eskertzekoa da. Ikastetxi dagokionez, aurten gaur hemen dekogu ordezkari batzuk bebai, eskerrik asko etortzeagatik. 5 ikastetxek berriro, beste ikastetxeen ikaslei ekintzak eskaintzeko hartzen dute parten programan. Neberz ikastetxea, Oian Begaren saioa antolatzen. Kurutzea ikastolak antolatuta, umeentzako zinea. San Jose Jesuitak, Herri Kirolak, aurten industriaren jolasak egingo dituzte. Landako eskola, joku tradizionalen topaketa antolatzen. Eta San Antoni ikastetxetik aurten aipatu behar dugu ekitaldi berri bat antolatu dutela, Loraldia eskola deiturikoa, non aurten bai pastorala bat, baita euskal kantagintzari buruzko lan berezi bat prestatzen daude. Lehen hezkuntza baita DBH-ko ikasleek hartuko dute parte eta ekainaren 8ean kaleratuko dute San Agustin Kulturgunean. Aurten musika eta dantzaz beteta ere egongo dira euskal jaietak, jadanik apatu ditugu ekintza batzuk. Beste batzuk izango ditugu, Sugarri fanfarria, berriro eskertzea bere parte hartze voluntarioa programan, ekainaren 3ean. Tabira musika bandari ere, euren saioa Andramariko Elizpea ezin erabili aurten Landako gunean arituko dute. Dantzaru izango dugu berriro ere, lehenengo larunbatean ekainaren 3ean. Arte plastikoak ere presente egongo dira, Durangaldeko artisten elkartearen eskutik, hainbat sari banatzen, umeen eskolarteko lehiaketan parte hartzailei, lehenengo igandean izango da ekitaldia Eskurdin. Eta letrak eta literaturaren inguruan, Julenia Espitiaren sari banaketa izango dugu, Euskara Sailak antolatuta, ekainaren 11ean, Plateruena kultura aterpean. Bukatzeko aipatu behar ditugu aurtengo ekintza berri batzuk. Alde batetik eta hasiera emateko Euskal Jaiak programari, ekintza berezi bat, musika klasikoaren kontzertua, oso proiektu polita ikusi dugu eta Durangarrek egindakoa, Amaia Urzainkik, Doinuzarreko kidea dena hartzen du parte, Roberto Oviedo baita Emilio Garziarekin batera, Francesco Paolo Tostiren musika, bizitza eta bere lagunek idatzitako poesiak erakutsiko dizkigute antzestutako kontzertu musikal liriko batean. Pertsonaia ere sartuko da tarteka eta garai hartako bizimodua eta kulturari buruz berba egingo digute. Ekitaldi hau Nafarroan estreinatu zen, bere momentuan, eta Durangorekin lotuta berezi hau izan da parte hartzaileak aurten aukera izango dugu Durangon, Euskal Jaiak programaren barruan, ikusteko, ekainaren 2ean, Kurutzi Santu Museoan. Beste alde batetik aurten, Euskal Herriko emakume sortzaile eta ekoizle txikien udaberriko azoka antolatuko da. Dinagu emakume sortzaileen kolektiboak antolatuta eta udaleko merkataritza zailetik sustatuta, aurten azoka berri hau izango dugu, 50 ekoizle eta sortzaile merkatu plazan, euren produktuak eta sortutako lanak ikusgai ekainaren 11ean. Azokaren postuen erdia emakume sortzaileentzako izango da eta beste postuen erdia emakume ekoizleentzako. Disiplina anitzak bilatuko dira, bitxigileak, ilustratzaileak, zeramikagaileak, jostunak eta abar. Beste alde batetik eta programan ez egon, ekintza berri baten berri eman nahi dugu momentu honetan, Euskal Jaietako izaerarekin guztiz erlazionatuta dagona, erre ikuskizuna, Leire Vargas, Aizea Arana, Anere Euskitze eta Oiana Aranak hartuko dute parte,
Azken saio izango da, hemen Durangon egin nahi dute, doan izango da, eta aukera izango dugu, ekainaren 17an, 8:30 Plateruena kultura aterpean. Eta bukatzeko aurtengo programan jolas egunaren saioak ere jasotzen dira. Ekintza Oharren Kontseilua eta Isialdeko hainbat elkartek antolatu dute eta ekainaren 3an hainbat jolas eta proba gauzatuko dira herriko 5 gunetan. 6. mailako ikasleek antolatutako ekintza da, ilusio handiarekin antolatutakoa, eta jakin dugunez bihar ekintza honen berri emango da prentsaurreko baten bitartez. Eta, bueno, lehenengo momentuan komentatu moduan, eta Bebaimak eta Julenek komentatu duten moduan, kultura sailaren izenean, eskerrik asko parte hartzaile guztiei, dauzkagun baliabide guztiak izateagatik, eta, bueno, gonbidatzen dugu, programa honetan parte hartzeagatik oso aberatsa da, desberdina, ekintza desberdinekin gozatzeko, eta lan asko atzean antolatzailek egindakoa. Orduan hori balorean jarri nahi dugu, era voluntarioan egiten dute, eta, bueno, bukatzeko hori aipatu nahi dugu. Eskerrik asko. Oso pozik gaude lehiaketa honen bilakaerarekin. Aurten, 12. edizioa ospatzen dugu eta parte hartzea gero eta handiagoa da. Hasiera 350 ikasleak hartu zuten parte. Hurrengo urtetan, 900 inguru izatera heldu ziren eta azken edizioan 1050 partaide egon ziren. Bakarka zein artelan kolektiboen bidez. Lehiaketaren antolakuntza bolondrezak egiten dugu, baina aurren ilusioa ikustean gu emozionatu egiten gaitu. Eskoletara euren lanak batzera joaterakoan, euren agurtzeko modua, euren ilusioa ikustea, beraien lanak nola zaintzen dituzten, benetan zoragarria da. Gero, erakusgelara etorterakoan, harro daude beraien lanak helduen aretoan ikusterakoan. Eskola guztietako ikasleak areto berdin batean integratua. Izan ere, helduen aretoan gauzatuta daude beraien ahaleginak, beraien adierazpen estetikoa. Bueno, sarien inguruan esan beharra dago parte hartzaileak guztiak parte hartze saria edukiko duela. Bestalde, 19 sari banatuko dira 3 kategoritan adinen eta ikasmailen arabera. Kategoria bakoitzean 2 modalitate daude, bat marrazki edo margolenei eta bestea objektu edo eskulanei. Eta kategoria bakoitzean lehenengo, bigarren eta 3. sariak egongo dira. Horretaz gain, sare berezi bat egongo da, artelan hau datorren ikasturteko lehiaketaren kartela urtengo da. Artelanak ikusgai egongo dira Ezkurdi aretoan maiatzaren 26tik ekainaren 11 arte. Astean zehar, arratsaldez 5:00 7:00 eta asteburuan goizez 12:00 ordu 2:00 eta arratsaldez ordutegi berdinean, asteburuan. Gero sari banaketa ekainaren 3an izango da Ezkurdi plazan. Eta, barkatu. Eta amaitzeko, mila esker zure arrengatik. Gracias al Ayuntamiento por su apoyo y desde la asociación pretendemos sustentar y promover la actividad artística desde la infancia. Porque dibujar no es solo cosa de peques, porque el arte no es solo cosa de niños. El arte está implicado en nuestra actividad cotidiana, desde cómo combinamos nuestra ropa, decoramos la casa, disfrutamos del espacio, hasta en cómo manejamos, producimos y decodificamos todo ese material audiovisual que nos llega inevitablemente de la publi, de los medios, de los smartphones. Porque el arte es también intuitivo, imaginativo y perceptivo. Trabaja la sensibilidad, el pensamiento lateral, las resoluciones creativas hacia la singularidad y hacia lo colectivo. Porque el arte es interdisciplinar, polimorfo per se, y es un motor de desarrollo humano, un vehículo de creación de sentido y de expresión simbólica donde las palabras se quedan cortas. El arte es una manifestación sensible de los valores humanos y culturales. Y señores, señoras y señorías, esto a la infancia lo hace de maravilla. Así es que no puedo terminar sin emplazarles a apoyar el arte, los artistas locales y la producción artística infantil de los Durangarras, que será expuesta próximamente en el Ezkurdi Areto, y, cómo no, asistir a la entrega de premios del 3 de junio, porque son las futuras personas adultas, porque son el futuro. Ikusi arte eta arte ikusi.